lehen industria iraultza, lehen urratza baino etzen izan. Bigarren industria irautzak lehenengoan lortutako garapen maila punturi gorenera eramango du. Europan, harrikatzarekin lortutako garapen maila txiki geratuko da, Amerikako estatu batuetan petrolioarekin lortuko dutenaren ondoan. Garapenak, beraz, ozeano barea zeharkatu eta Amerikako lurretara joko du. Ikus dezagun. hogei garren mendeko gertakaririk handiena energia iturri berri baten aurkikuntza izan zen. Petrolioaren aurkikuntza hain zen. Petrolioa erregai fosila da, harrikatza bezala. Eta harrikatzak bere garaian bezala goitik behera aldatu zituen bai gizartea, bai industria. Hogei garren mendearekin batera, Texasen eta Kalifornian petrolioa aurkitu zuten. Hori dela eta garapenaren muina Europako iparraldetik Amerikako estatu batuetara pasa zen. Mundu guztia estatu batuarrei begira jarri zen. Hango hainbat petrolio enpresa jo aritu ziren erregai berriaren erabilera bultzatzen, merkatuak sortuz erregai berriarentzat. Petrolioak oso denbora laburrean harrikatzari merkatuaren zati handi bat kendu zion. Lokomotorak petrolioa erabiltzen hasi ziren, vaporeak ere bai, baita siderurgiak ere, ehundegiek, etxeetako berogailuek, Baina energia sobera zegoen mundu hartan, zer abantaila eskaintzen zuen petrolioak hain denbora laburrean mundu osora zabaltzeko? Beste edozeri baino gehiago prezioari begiratzen zion kontsumitzaileak eta petrolioa harrikatza baino merkeagoa zenez harrikatza bastertu egin zuen. Gainera, mentalitate kapitalistari hobeto egokitzen zitzaion petrolioa harrikatza baino. Petrolioa hobea baitzen irabaziak areagotzeko. Bestalde, petroleoaren garraioa harrikatzarena baino errazagoa zen. Petrolioa oliobidez eta petroleontzizgarreatzen zen edozein tokitaraino. Horrela, merkea, ugaria eta eraman zen petrolioari esker gizarte industrial aurreratuaren ezaugarrietako bat izango den hiri haundia eratu zen. energia baliabideen ugaritasunak biztanleriaren azkundea ekarri zuen. Biztanleriak hirietara jo zuen. Iriguneak etengabe handitu ziren euretara zetorren jende guztia hartzeko. Irigune handietan bizi zen jendeari ondasunak pilatzea eta erakustea gustatzen zitzaion. Ordura arteko balio sistema aurrezkian urritasunean eta lasaitasunean oinarritutakoa hautsi egin zen. Aldi berean, irautza teknologikoak ekarritakoa, autoa, zinema eta irratia, hiritarren kultura bateratzeaz arduratu ziren. Munforrek onela deskribatzen du orduko jendearen jarrera ura bitarteko fisiko gehiago lortzea zen helburua. Izan ere, orduko jendeak pentsatzen zuen erlazio estua zegoela ongizatea eta bainuontzi kopuruaren, autokopuruaren edo makina batek egindako beste ekairen baten kopuruaren artean. Mouri historialariak onelako publizitate horrak jaso ditu bere lanean kontsumoak zorion dakar, Oliazko bat mai bakoitzean, auto bat garaje bakoitzean, zinemako izarren aurpegiera gaztetxo bakoitzaren tzar. eta agian senarremazte bakoitzeko adulterio bat. Energia gehiago eta lanabez hobeak. Horiek dira ekoizpena biderkatzeko oinarriak. Izan ere, garai hartan langile kopurua hunditu gabe ekoitzi zen ondasun kopuruak izugarri egin zuen gora. Eta hori teknologian egindako inbertsioari esker izan zen. Gizarte industrial aurreratuan koitzitako ondasunak ere oso ziren bestelakoak lehen industri irautzaren garaian industriak ematen zituenekin alderatuta. Gizarte industrialean, industria astuna zen nagusi. Gizarte industrial aurreratuan berriz, kontsumo ondasunak ekoizten duen industria. Gizarte industrial aurreratuan, hiru berrikuntza azpimarratuko ditugu. Muntaiak atea, merke ekoiztea albidetu zuena. Marketina, kontsumitzalien gogoa pizteko eta erosle taldeak identifikatzeko bideak aztertu zituena. Eta epekako ordainketa, protestantismoak zorrarizion beldurra usatu zuena. Petrolioarekin batera, bada, gizarte industrial aurreratuan, beste elementu bat bere biziko garrantzia duena, elektrizitatea. Elektrizitatearen ezarkuntzak era bat aldatu zituen etxe bizitzetako bizimodua eta lantegien egitura. Industrian sekulako eragina izan zuen elektrizitateak. Henry Fordek elektrizitatea ezarri aurretik amalau ordu behar zituen auto bat egiteko muntaia kate elektrikoa jarri ondoren, ordu bete baino ez. Etxe bizitzetan, makina bat gailu elektriko sartzen dira. Garbi gailu, aspira gailu, ozkailu... Egunero sortzen dira gailu berriak. Gailu berriak saldu egin behar dira. Saltzeko teknika bereziak asmatzen dira. Eta gailu bat saldu orduko beste bat ekoizten da. Ura ere, saltzeko. Ura saltzeko, teknika berriak asmatzen dira. Horrela, etengabe behin eta berriro. Mila eta irurogeita irugarren urtera arte, gizarte garatuak hazi eta hazi ari ziren. Gizarte industrial aurreratua bitxa legez edatzen ari zen. Gizateria ederto bizi zen. Horra hor froga gizara, hogei garren mendeko hogeiko amarkada zoriontsua. txua. Alako batean ordea, ohartu ziren askuntza ez etzela zeharo naturala, eta erabiltzen ari ziren energia iturriak berrizta ezinak izaki epe mugatua zeukatela. Horretaz ohartzeaz batera krisi sakonean murgildu zen gizarte industrial aurreratua. Krisi horren arrazoiak urrengo kapituluan sakonduko ditugu. Orain krisiaren zertzela da batzuk baino ez aurreratuko. Gizarte industrialak zenbat eta potentzia handiagoa duen, orduan eta potentzia handiagoa eskatzen du. Horren ondorioz, gizarte industrial aurreratuaren garaian, kutsadurak planetako biztanle guztiengan ez ezik, ondorengo belaunaldiengan ere eragina izango du. Gizarte industrial aurreratuan, energia eraldatzeko erabiltzen diren sistemen errendimendu teknikoa oso da basua. Kontsumitutako energia baliabideen erdiak galdu egiten dira prozesuan zehar. Bigarren industria iraultzak goitik behera aldatu zituen biztanleriaren bizi baldintzak eta inguru existentziala. Mentalitate kontsumitzailea eta hedonista sortu ziren. Kapitalismo berria hitz bitan esan da. Gizakiaren bizi modua arras gogorra zen. Egunero lanera joan behar izaten zuen eguneroko egin behar horrentzat zentzuzko arrazoirik aurkitu ezinik. Kontraesan horrek ez zuen luze iraungo, baina hori urrengo kapituluan ikusiko dugu.